Historia esperientziatik eraikitzen da. Eta guk ondo ezagutzen dugu hori. Gure bidea, esfortzuaren eta konpromisoaren emaitza da. Gaur, berrikuntzaren eta esperientziaren arteko oreka perfektua aurkitu dugu. Eta harro esan dezakegu, berrikuntzaren sinonimo gara. Makineria aurreratua, teknika berritzaileak eta zerbitzu pertsonalizatua eskaintzen ditugu. Ekinaren ekinez, sektorearen erreferente bilakatu gara, lidertza eta esperientzia uztartuz. Zerbitzu pertsonalizatua eskaintzen dugu, benetan axola duena zainduz. Bezeroa beti erdigunean. Bihar ere hemen izango gara, gaurko lana, biharko arrakastaren oinarri delako. Etorkizuna eraikitzen jarraituko dugu, belaunaldi berriei pabi tekniken balioak transmitituz. Euskal Herriko bihotzean gaude, bezeroaren gandik hurbil, enpresa sendo baten bermearekin. Gure sustraiak lur honetan daude, eta gure balioak ere sustraituta daude. Hurbiltasuna, konfiantza eta komunitatea. Iraganetik etorkizunera, lidergoan aurrera.